Delia, esan gozkozu nun jaio zinen eta noz? Ni Mundakan. Abrilean 14an. 1928an. Eo, bai, justo 28an. 28. Eta Mundakan jaio zinen eta zure gurasoa nortzu ziren? Ba, gure ama esan Mundakarra, baina aita Zuzana Durangoarra, Mañarikua, Baina igorrekoa esan, osan. Osti, igorrekoa? Iurreta. Iurretakoa gotxenu matxe. Mañarikua esan, anaia ere batzak itxaurrondo. Patxe Mañarikua. Bai. Amazak masari bat itxaurrondo. Barto San Bartolome ba, imagina ba. Antzitzen batzarezak gure aitan anaia da bizizan da. Esan gozu zure aita eta amaren izena bizenak? Aita Juan Mañarikua. Gira Soro. Bai. Aizkidereta. Ojinaga. Eta ama? Juliana, Calzada, Oleaga, eso la bestia. Zia, solo. Bueno, bardin da. Baina, Baina, oin nahi gogoratzen. Bai, hori.